sari banaketa importante, garrantzitsu, super garrantzitsu honetara. Urduri? Bai, ez da. Venga, bai, onartu. Bai. Parte hartzaile Galtzaurri elkarteak proposatutako liburu bat aukeratu behar dute. Landu eta gero horren inguruko trailer bat. Suspensearekin, emozioarekin. Ematen duna gero gogoa irakurtzeko, ze pasada! Eta lortu dezute beraz zorionak egindako lan txukun honegatik. Eta txalo bat ere, streaming bidez ikusten ari den gari diren guzuen kide eta ikastetxeko guztiei ingo dugu hola, bila hor dago kamara. Eta ingo dugu hola, daudela, ez daude baina daude. Ez daude, osea gu, nik notatzen dut, hemen gaude. Zerbait esateko, nahi bali badukazu. Bueno, zorionak, lan zora garri honegatik. Zu margoztu duzu hau? Ni margoztu. Artista, Galtzagorri! Artista badago hemen, Bueno, beste bari alde batetik eskarrik asko. Nire leguro aukeratza egitik, zain beste daude aukeratzeko ez. Eta beste tiba zorionak irabazta egitik. Gainera asko gustatu zaizu kaipatu duzuna musika, banda, tenzinoa eta zela sortu duzuen. Nola sentitzen da, zure liburu baten trailerra ikusterakoan zen, uste izan gara? Emozionatu egiten, benetan. Zorionan, egindako lanagatik. Ondo pasa dezute hau egiten? Bai, oso. Urrengortean gehiago?